Kaixo, kaixo nire supertxiki maiteak zer moduz gaude nahi dugun bizitza sortzen supersekretu hauek praktikatzen espero dut baietz. Agian gaur egun zure bizitzan dauden hainbat gauza ez dituzu gustoko. Ziur aski horren atzean barruan dituzun pentsamendu mugatzaile batzuk daude. Eta nola aldatu ez badakizu, gelditu nerekin eta deskubrituko duzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia ederronetan dituzula, oraintxe bertan erraminta guztiak zure bizitza sortzeko. Eta superentrenamendu bat nire web horrian sekretu hauek praktikan jartzeko. Sartu zaite oraintxe bertan. Mina beraz guretzako mezu oso garrantzitsua da. Horren atzean ziur aski pentsamendu mugatzaile batzuk edo uste mugatuak topatuko baititugu. Eta hori da justu deskubritu behar duguna gure bizitza eraldatzeko. Ni txikitzen dauten sinismen batzuk daude hor atzean. Agian gelako lagunekin ez nago gustora. Min hori guretzako informazio garrantzitsua da. Super txiki batek ez dio errua kanpoko inori botatzen. Bere gain hartzen du ardura, egoerari buelta eman eta indartuago aterako da. Hortxe dago gure boterea ere. Bestei errua bota beharrean, goazen begiratzea zer pentsatzen ari gean eta zer sentitzen ari gean gai horri buruz. Hemen topatuko baititugu bide berriak. Goazen aztertzera ze ari naizen barrutik pentsatzen. Denbora beharko dugu emaitza berria ikusteko, baina mereziko du denbora hartzeak. Zer pentsatzen dugu gure buruaz? Merezi dugu lagun onak? Merezi ditugu lagun onak? Guaia al naiz? Esaten dudanak balioa dauka? Helduei ere zer gertatzen zaigu? Edo edozein pertsonari, gaixotzen balin bagea, ez da egun batetik bestera pasatzen normalean. Elikadura zaindu dugu, mugitzen dugu gorputza, nola hitz egiten diogu gure buruari. Baina lasai, zure buruaz baduzu ongi tratatzen hemendik aurrera egingo duzu. 3 pauso hauek jarraituz. Lehenengo pausoa onartu eta damutu nola hitz egiten diozun zure buruari kalte egiten balin badiozu. Bigarrena, aztertu zure pentsamenduak eta zure iritziak zure buruari buruz. Hirugarrena, pazientzia izan aldaketetarako. Pentsamendu berriak txertatzea ez da ere egun batetik bestera egiten. Txarrak txertatu dituzun bezala konturatu gabe, egunero pentsamendu berdinak askotan kaltegarriak biraka baititugu hemen. Hemendik aurrera zu indartuko zea. Merezi dituzu lagun onak. Lehenengo, zu errespetatuko zea. Zaren bezala izango zea. Eta hori polita da. Eta horrela sentitzen duzu. Eta hala danean, pertsona egokiak erakarriko dituzu zure bizitzara. Utzi alde batera pentsamendu okerrak eta txertatuzuk pare bat onegingo dizutenak. Adibidez, merezi ditut lagun onak, pertsona ona naizelako. Ni polita naizen bezala. Eta halakoxeak erakarriko ditut nire bizitzara. Adibide batzuk dira hauek. Beraz, arazo honi aurre egiten diozu egunero eta irtenbidean kokatzen zea. Ikusiko duzu pentsamenduak kontrolatuta emozioek gora egingo dute, positiboak izango dira eta pertsona ederrak erakarriko dituzu bizitzara. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dute eta ikon volumena
vueltak eman, bang, bang, akabu